1977. Urtea eskeroztik aurkeztu gara hauteskunde orokorretara, hain zuzen ere beti helburu bat eta bakarra eduki dugulako. Euskadiren interesak non zeuden jokoan guan egon behar gendula. Eta hori izan da jarraitu dugun ildoa eta eredua joan diren urte guzti hauetan. Eta gure Euskadiren interesen defentsa bi hildo nagusitan izan da. Bat, daukaguna defendatu, inondik inora ez diezagutela ikutu guk dauzkagun eskumenak, guk daukagun kontzertua, guk daukagun autogobernua, eta bestalde dagokigunaren aldarrikapena. Bai, guri tokatzen zaigulako, edota estatuak dituen eskumenak bete ditzala behar dituen bezalaxe. Hoie dira gure borrokarako bi hildo nagusiak eta hoiek egiten jarraituko dugu orain ere. Eta horren ondorioz lortu ditugu bai hainbat gauza, bai Euskadirako, Gipuzkoarako, Donostiarako, dela infraestruktura alorrean, dela hondartzen alorrean, dela enpresetarako diru laguntzetan, dela kultur erakundetarako, eta guzti hori denez gure egin beharra Euskadiren defentsa egiten jarraituko dugu.